Atxaldeon. Hasiko gea ezoiko urriko osoko bilkura hau. Barkatu atzerapena ikusi dezue, mai berria dago, oraindik azpiegitura falta da, mikrofono berriak eta falta dira, baina ea egokitzen goaz, kableak eta batzuk kendu dituzte eta gaur ezingo dugu proiektorea erabili, baina zentzu hortan barkatu eragozpenak eta atzerapena saiatuko gea alik eta modu errexenean egiten. Eta, gai ordena, hasi baino lehen idazkariari pasako diotitza, azkenen, badakizu aparteko eta presazko izaera daukela, ordenantza fiskalak gaur lehenbailen behar dielako urtea bukatu baino lehen epe prozesu guztia erakustaldi publikoa eta behin betiko onarpena bukatu alizateko, eta, ezoiko izaera horrek badakar guain hasi baino lehen egin beharreko zerbait. Bai, hasi aurretik ezesko presazkoa izanik bozkatuko dugu presazko izaera hau, eta ondoren dagokion batzorde informatzaileai jakinarazi behartzaio gaur osoko bilkura ospatu dela, eta bertan lehenengo puntu bezala kasu honetan antolaketa batzordean kontu emango da. Orduan presazko izaera bozkatuko dugu. Aldeko botoak, hau batez onartzen da. Orduan, lehenengo puntua helduko jau, 2023ko ekitaldian aplikagarriak izango diren ordenantza fiskalak behin-behineko izaerarekin onartzea. Bai, zentzu honetan, banatu zaizue pixkat erresagoa izateko, gai ordenakin bai bihali zitzaizuen ordenantza fiskalen onarpen proposamena eta pixkat gidoi bezala jarraitzeko, ordenantza orokorra dago eta gero 8 ordenantza, eta ordenantza bakoitzean proposatzen dien aldaketak saiatu gea zehazten, batez ere gero onartze prozesua edo prozedura errazteko, ikusiko dugu ze kasutan ordenantza osoa bozkatu dezakegun, eta egongo balitz desadostasunik edo puntuz puntu jungo gea bozkatzen. Zentzu hortan, banatu zaizue proposamen hori aldatuta, txertatu ditugulako bai Elkarrekin Podemos Ordiziako taldeak eta baita talde sozialistak egin dituzten proposamenak. Orduan proposamen horiek bakoitza nola ordenantza espezifiko bati dagokion, hor txertatu ditugu, pixkat orden baten jarraitu alizateko. Zentzu hortan. Eta hor ere gaur talde sozialistak gaur sartu duen proposamen bat aztertzen ibiligea bai teknikoki idazkarita diruzaintzan obari batzun inguruan bere momentuan iritsiko gea, baina ikusita nolabaiteko kontraesana zegoela foru arauan jasotzen dian obari ezaugarriekin, hori gainditzeko bai proposatu da foru arauarekin bat egiten duen proposamen bat, baldin eta onartu nahi baldin badia ordenantza horiek. Pixkate prozeduraldetik hori azalduta, bai pixkat adirazi nahiko nuke, proposatzen den 2023ko ordenantza fiskal hauen proposanaren muina, bai dala, orokorrean izozketa esan dezakegu masibo bat, baina badago salbuespen bat, eta salbuespen hori da hondakinen bilketaren tasari dagokiona, eta tasa hortan 5% igoera bat planteatzen da. Izozte horren zergatia, nik uste badakigula momentu honetan egoera zein dan, bai KPI-ari dagokionez, eta orokorrean bizi dugun egoerari dagokionez, eta denak gerria estutzen gabitzan honetan, bai proposatzen dugu udalak ere gerria estutzea, izozketa hori proposatzea, baina oso konstiente izan da, izozketa honek eragin nabarmena daukala udalaren diru sarreretan. Orduan, alde batetik izozten da, herritarrek jasan behar duten karga hori, zerga tasen karga hori arintzeko, baina denak ere oso konstiente honek ere karriko dula gerriko hori udalak ondo estutzea,
sarrerak ere bere hortan mantentzea eta aurrekontuen lanketan ere esfortzu handi bat egin behar izatea, datorren urteari aurre egiteko, alde batetik laguntza suposatu dezaken izozte horrek ere, eragin zuzena izango dulako aurrekontuan. Zentzu hortan, aipatu dizuet baita ere, orokorrean izoztea proposatzen dela, hondakinen tasetan 5% igoera, eta zabalduko da gehiago zentzu batean iristen ganean 6. ordenantzan tasa hortara, baina igoera horren zergaitia, nik uste nabarmena eta ezaguna dela, eta da funtsean guk jasotzen dugun tasa herritarrek ordaintzen duten tasa horrek ez dula estaltzen sasietak kobratzen digun zerbitzua. Eta, esateko pixkat ulertzeko, 18% azpitik gaude tasa hori estaltzeko. Oaintxe bertan izoztearekin, suposatuko luke, udalak 150.000 euro inguruko zulo bat estali behar izatea, eta, nik uste dena konstiente gala, zulo hori estaltzen dela beste diru sarreretatik, izoztea proposatzen dugun beste diru sarreretatik. Beraz, 105 horrekin, azkenean, zulo hori ez da inundik inoa estaltzen, 105.000 eurora murrizten da, baina, bai zentzu batean zabalago aurrerago azalduko dugu, baina bai egiten dela gutxienez pixkat arindu. Zentzu hortan, berez, bai hasiko gea, ordenantza fiskala, ordenantzaz ordenantza, pixkata azaltzen eta proposatzen dien aldaketak aipatzen, eta ikusiko duguna da, ordenantza bakoitzan proposatzen dien aldaketa horiek, blokean bozkatu ditzakegun, edo banan-banan jun beharko gean. Lehenengo ordenantza, zenbakirik ez daukana, ordenantza orokorra da, ezaugarri orokorrak regulatzen dituna, eta hor planteatzen dien aldaketak edo zuzenketak di alde batetik egutegi fiskala eta salbuespen eta hobariak eskatzeko epeko onartzea, ordainketa moduk eta ordainketarako lekuk ere onartzea, hor aipatzeagatik txertatzen dira ordainketa modu berrik, izan bizum, izan txartel bidez, izan plataforma pago bidez, oraindik jaso gabe genitun ordainketa modu horiek jaso dira, hor ere zuzentzen da epe esekutiboa hasten danean 105% errekargua aplikatzen dela eta ez 110%, hainbat artikulutan, testuko hainbat artikulutan jasotzen zen bezala. Hor ere, eraginkortasun aldetik eta ekonomia irizpidek dielako, 10 euro baino gutxigo likidazioetan salbuespena onartzea, hau da, 10 euro baino gutxigo dauden erreziboak eta salbuetxita gotea erreziboiek eta ateratzeko, eta ordainkata zatikatuko sistema berezian hor aldaketak ere proposatzen die. Ez dakit inungo zalantzarik baldin bazen dute, ez eta aipatu lehen, baina idazkariarekin diruzaina dago, idoia dago, eta edozein zalantza egongo balitz galdetu lasai. Hoiek die ordenantza orokorrean proposatzen dien aldaketak, beraz, alde batetik lehenengo zalantzak baldin badituzue hitza emango dizuet, eta gero bai galdetzen dizuet, arazorik ikusten baldin badezue hor dauden aldaketaren batekin esateko eta puntuz puntu jungo geha onartzen, eta bestela ordenantza orokorraren aldaketa osoa onartuko nuke. Inakik esaten du puntuz puntu, orduan, batek esan daian ikusten nahikoa dela, eta orduan, puntuz puntu jungo gea bozketa iten, baina hori baino lehen ez dakitena da aldaketa horien inguruan zalantzan bat baldin bazeon bozketa baino lehen argitzeko, eta bestela puntuz puntu bozkatzen hasiko gea. Bai, Iñaki. Ni zalantza bat, 3. puntuan zergatik 110%-tik 105% pasatzen da
epe esekutiboa hastean. Aha, bale. Bai, foru arauean aldaketa intzalako tamen jaso gabe dagolako. Iñaki, gauza zan, zure zalantza ordenantza orokorrana da edo prezio publikoen tasana? Ondoren onartuko deulako, argitzeagatik. Luego? Bai, bale. Bueno, orduan, nola Iñakik esan duen puntuz puntu, nahi badezue lehenengo aldaketa da egutegi fiskala eta salbuespen eta barik eskatzeko epeak onartzea. Puntu hori bozkatuko dugu aldeko botoak, hau batez onartzea. Bigarren puntua, ordaintzeko moduak eta ordainketarako lekuak onartzea. Aldeko botoak, hau batez. Hirugarren puntua, epe exekutiboa hastea 100% errekargoa aplikatzetuko da eta ez 110% testu osoko hainbat artikulutan zehazten den bezala, puntu hau aldeko botoak, hau batez. Laugarren puntua, aldeko botoak, hau batez. Bosgarren puntua, aldeko botoak, artikulu 109, ordainketa zatikatuko, bai, aldeko botoak, hau batez. Orduan, dena hau batez onartzen da. Vale. Urrengo ordenantza da, lehenengo ordenantza fiskala, lehenengo ordenantza da ondasun higiezinen gaineko zerga arautzen duena, kolokialki kontribuzioa bezala deitzen dana, edo IBI, impuesto de bienes inmuebles. Zerga honetan planteatzen dien aldaketak edo zuzenketak izan die alde batetik foru arauaren erreferentziak txertatzea, gero hasieran aipatu dut, baino ordenantza fiskaletan bai zergetan eta batez ere zergetan, tasak ere araututa daude, baino foru arauak dira markoa ezartzen dutenak eta orokorren marko horretatik ezin atera. Ez obaritan, ez salbuespenetan, eta orduan, bai planteatzen dana da, aurretik indarren daukagun ordenantza hortan, foru arauai egiten zaizkion erreferentziak zehaztasun handigoz egitea eta foru araueko testuk bateratzea. Urrengoa, bai da, etxebizitza hutsean errekargoa ez aplikatzeko arrazoiak edo kasu gehiago jasotzea. Hor, ordenantzan jasota zeuden batzuk, baino ez kasu gehiegi, kasuistika gehiegi, eta egia da azkenean, aplikazioan, ordenantza fiskaletan salbuespen horiek ondo jasota ez eukitzeak, arazoak ekartzen ditula, eta horra azkenean, bai planteatzen da, atal ezberdinak, atal batzuk B, Z, D aldatzea, E, F eta G atalak txertatzea, hor, sartu ditugu alokairuan dauden etxe bizitzetan, kontutan izan da errolda urtarriak bateko egoerakin egiten dala, aurreko urtereko azkeneko bilabetetan edo urrengo urte berriko bilabetetan ere, hor olako utxune bat posible izatea, alokairu hori batetik bestea aldatzeko aukera hori ematen dalako, jasodia baita ere birgaitzen dauden etxe bizitzetan, hirigintzatik esaten baldin bada, obra horiekin bertan inorrezin dala bizi, salbuespen hori sartzea, eta zentzu horretan, hainbat pentsatzen dut ja pasatu zitzaizuen proposamena zeintzan, zehatz-mehaz ezagutuko dituzutela. Orduan, hor da kasuistika hori zabaltzea. Orokorrean, obarietan baita, eskaera epea aldatzen da eta luzatzen da, urtarriak batean hasten zan, eta bain, abenduak batetik ematen zaio hasiera eta urtarriak 15 arte.
eta gero zuzenketa bat familia ugarien obarietan, etzegolako euskeraz ondo jarrita, gutxienez, seme kopuruari dagokionez, eta gero ia ordenantza guztitan edo askotan egongo dan aldaketa, eta da obariak eskatzerakoan ja ezin diegula herritarrei eskatu guk udal bezala beste administrazio batzukin, NISAE elkarreraginkortasun plataforman bidez eskatu ditzazkegun agiriak. Lehen badakizu eskatzen zala, eskatu genezakela ogasuneko agiri bat, ordun momentu hontan martxan jarri da plataforma berri bat, plataforma hortan administrazioak beraien artean datuak trukatu ditzakete, baino herritarrak baimena eman behar du. Obaria eskatzen dunean herritarrak ezpadio uko egiten, eta uzten baldin badio udalari kontsulta egiten, ez ditu aurkeztu beharko, orain arte aurkeztu behar izaten zituen agiri pilo bat. Orduan, obarien kasuetan, klausula hau ikusiko duzu errepikatzen dela, azkenen behartuta gaudelako herritarrari aukera hori eskaintzen. Eta bukatzeko energia berriztagarrien obarietan ere, hor zehaztapenak jasotzen dira aurkeztu behar dan dokumentazioaren inguruan. Zentzu hortan, lehen bezala, jun baino lehen bozketara, galdetuko detea zalantzarik edo dagon argitzeko aldaketa konkretu baten inguruan, eta gero ea hauei dagokionez, banan jo nahi dezuten bozkatzen, edo lehenengo ordenantzako aldaketa hauek osorik bozkatzea ikusten dezuten. Ondoren, pasako gea, kasu honetan baita ere, Podemosetik eta Elkarrekin Ordiziatik planteatzen den proposamena azaltzea, eta horren inguruan azalpenak ematea. Dena batea bozkatuko dugu, puntuz puntu, dena batera. Vale. Dena batera. Ados, aldeko botoak, hau batez onartzen da. Vale. Eta guain hitza emango diot pixkate milari baita ere, proposamena beraiena da, bai bidali zitzaizuen bozeramaile batzordeko talden, proposamen bat, etxebizitza hutsen errekarguari dagokionez, eta azaltzeko. Ez dauke gauza asko gehiago esateko, nik uste hemen oso ondo azaltzen dela, proposamena zein den, aldaketa 3. artikuloa 4 atala, hori jabego handientzat edo, grandes tenedores esan den bezala, rekargu hori izatea 150. Orduan, guke aztertuta araua agertzen da, erdera esango izuet, que el recargo se puede realizar hasta un 150%. Orduan, gure planteamentu zen, grandes tenedores izatea persona fisiko 10 etxe bizitza eukitzea, utxik, herrian bertan, eta beste personas juridikaz edo deitzen direnak 4 etxe bizitza baina gehiago, bali mauzkea. Beste guztiak mantenduko lirateke, mantenduko ziren 150%. Zergatik, zergatia garbi dago beste rekargo bezala, baina kasu hauetan, ez dauke inungo zentzurik, olako enpresa handie bat etxek bertan eukitzea, utxik, gainez daukeun herri honetan utxuna, ez da? Etxe bizitzaren utxuna, ez darela, ez dagoela ofertarik. Eta, hori da planteatzen duguna. Nuestro planteamiento parte un poco de la definición en sí, ¿no? Nos gustaría que la definición se ajustara un poco a la normativa vigente. Yo creo que ahora la nueva ley del derecho a la vivienda y la ley anterior definían lo que era un gran tenedor y se limitaba a las personas físicas, jurídicas o entidades que tenían más de 10 viviendas
en propiedad, y luego hacía referencia también a terrenos, que no sé si eran 1.500 metros cuadrados por terreno. Lo único que se ajustara la definición que vaya incluida en la norma a la normativa vigente. Bueno, nosotros entendemos que en cualquier caso esa modificación se establecería si legalmente es posible hacer esa modificación o un poco el criterio que podemos establecer nosotros como ayuntamiento, que tampoco lo sé. Bai, bueno, zentzu hortan aipatu, proposamena jaso zanetik, aztertzen aritu gehala, bai diruzaintzatik eta idazkaritzatik, hau nola gauzatu zitekeen, ez? Hor aipatu da, Emilak ere aipatu du, lehen hori esan da mila bider, foru arau bat dagola hau errekargua regulatzen dona, eta regulazio horren baitan, udalak daukagula gaitasuna alde batea edo bestea juteko. Lehenik eta behin, kontsulta egia da foru arauak hitz egiten dula modu singular batean errekargoari buruz, baino kontsulta egin da foru aldundiko zerga departamentura, eta egia da, beraiek adierazi digutela, beti beraien interpretazioa errekargu bakarrarena izan dela, eta gainea sistema informatiko guztia ez dagoela prest errekargu hortan graduazio ezberdinak egoteko. Idazkaritzatik ere, zentzu baten aztertu da baita ere, foru arau horrek esaten duenarekin, eta ze gertatuko litzateken horrelako zerbait egin da, eta egia da, eta okerrez baldin banago zuzenduko dit, berez foru araua izanik, interpretatzen lehentasuna edo daukana foru aldundia bera dala. Beraz, foru aldundiko zerga zerbitzuetatik momentu hontan interpretatzen baldin bada hori errekargu bakarrari dagokiola, eta hau da, ezarri dezakegula 150 bat, baino bat bakarra, hor nolabaiteko zaitasuna sortzen dela. Piskat gehiago garatuta, eta egia da jabego handi horiek edo grandes tenedores horiek ere definitzerakoan, hor alde batetik bai sortzen da zailtasun bat, aztertu zan baita diruzaintzatik horrelako errekargua aplikatzeko ze baliabide ditugun. Etxebizitza hutsen errekargoa, behin badakizue IBI edo kontribuzioko udalondasunen errolda ogasunetik etortzen dela, ez da udal errolda bat, hori katastrotik jasotzen dugun errolda bat, eta errolda horren gainean aztertzen da zeintzuk dian gure padroi edo biztanleen erroldan arabera, zeintzuk dauden utxik. Hor, bai ikusten zan zaitasuna, guk jabego horiek bakarrik aztertu ditzakegu ordizi barrun. Orduan, bai, zentzu baten euki ditzazkegu, batez ere igual pertsona fisikoak ordizi barruan euki dezaketenak, baino aztertu dugu eta kasu hontan kasu bakarra eukiko genuke gaur egun, eta gainea eraberritzea edo botatzea aurrikusten den etxe bizitza baten, eta pertsona juridikoekin gertatzen den paradoxa baita da, ordiziko kasua bakarrik aztertzen degula, eta, zentzu hortan, lauko langa hori momentu hontan batek bakarrik gaindituko luke, baina noski, Gipuzko guztinez, igual estado guztin presentzia dauken entitate batek, ez? Orduan, grandes tenedores edo jabego handi horiek ere definitzea, beharko luke zerbait zabalagoa, ez? Zentzu hortan, nik ustet, Iñakik ere aipatzen zuen, eta bai egokia izango zala, ez da gaurko puntua, baina eskaera bat bideratzea, etxe bizitza legeak ere definitzen dolako eta ezartzen dolako, ze kasutan dian jabego handi horiek, eta gutxienez ere eskatzea, esparrua Gipuzkoa izatea, ez? Ze bestela herri batean edo herri txiki batean gertatu daiteke langa hori ez pasatzea, baina gero badakigu, adibidez igual Gipuzkoa mailan etxe bizitzako puro handi bat eduki dezaketela, ez? Eta analogia bat eginda, gertatu zaigu antzeko zerbait, guraso bakarreko familietan ere, onartu zen hemen bere garaian mozioa, hor berdina gertatzen da. Obariak emateko arau foralak familia ugariko kideak bai
sartzen ditu, baino ez dauka txertatuta bere foru arauan monoparentalak edo guraso bakarrekoak izan daitezken familia. Orduan nik uste bere garaian, naiz eta orain momentu honetan igual bideragarria ez izan, eskatu zan bezala hori aldatzea, nik uste egokia ikusten baldin bada, bai eskatu beharko litzatekela, foru aldundira, foru arau hori aldatzeko. Bueno, guk ere, galdetu dugu eta zailtasunak egon daikela guztia aplikatzeko eta horrela orduan ez gehiagik luzatuko, baina ez dugu oso argi ikusten nola jarri daiken praktikan, esan digutenakatik, badurrek esan duen bezala, nahiko liauta omen da, orduan guk printzipioz azten ditu ingo, Ez, printzipioz nik ustet, planteamentua zan, mila bintzet ados baldin mazaude, ikusita bai idazkaritzatik eta diru zaintzatik ez dela, juridikoki bideragarria ikusten, ez bozkatzea, baina, ez dakite nahi badezue, ez baldin bada bideragarria, Ainhoa esan zuke. Bai, ez, nik ikustetetena da batipat hemen errekargua etxe bizitza utxei lotuta daudela eta hemen zuek planteatzen zuena gehiago ikusteia elementu subjetibo bat sartze zuela nun errekargua bakarri daun objektua lotuta. Orduan, errekargo hau nahi iruditzen zait foru arauen bertan ez dagoela jasota, zerga eremuan bai jardute deu lege erreserbaren baitan eta lege erreserbaz aratago guk ezin diteu errekarguak asmatu. Gu bakarri daukeu garapena erreglamendu bidez emateko almenoi. Orduan, foru arauak beak errekargu hau berariaz jasota eduki gabe udal eskumenetik aratago dijoan gauz bat txertatzen atxuko oineke eta deuseza izango litzeke. Izatezkoetan izango zen viviendas vacías. Egia esan da, recargo a las viviendas vacías de grandes tenedores, hori da. Falta da hoi, ala eta guztiz ere juridikoki ez balima, konsultao balima ezu, eta ez balima da bidegarria, guk retira, kendu ingo dugu proposamena, nola ez ba. Baina bai gustatuko litzai gukela egitea hori ez, lanketa hori, esan ez arau foru aldundiari aldatzeko, eta recargo eskaladan egitea ere, posible izango litzatekela, eta aldatzea hori, besteik ez. Una pregunta con respecto al tema. El dinero que se recauda con respecto a este impuesto, con los recargos, ¿a qué capítulo de ingresos debía ir? ¿Tiene que ir a patrimonio? No. Tasak. No, pero me refiero a la recaudación. La recaudación que se haga. Vale. Ya, sí. Sí, pero la nueva normativa no obliga a que vaya a algún capítulo determinado, patrimonio o algo así. Es la pregunta que hago. Ez, tasetara bakarrik. Izaera juridikoa tasetatik dator, orduan bai tasetara joan behar du. Ez da patrimonioa. Tasetatik dator, horrez eske... Bai, baina araututa da gauza bada, logikoa da, nola zergetatik datorren zergeta jutea. Ez da patrimonioa, ez da gure patrimonioa. Ez, hor bakarrik zehazteagatik bere garaian gaineaia horrela jarrita dago, kapitulu hortatik biltzen, rekargotik biltzen dana, kontu hartzaileekin begiratu duzan, eta azkenen bai izan posible, eta bai zuzenean bideratzen da gaztentzako alokairuetako laguntzak finantziatuko ditun partidara. Orduan, batetik biltzen dana, bai bestera hortara bintzete bideratzen dela, horrela bintzete hitz egin zan.
eta, bueno, zentzu hortan hori, berez ez dala bozkatuko, eta baita ere, Bilak esan duzun aldetik, nik uste bai eskatzen duela baita gutxinez Gipuzkoa mailako erreflexio bat, ze gure esan dizuet leno, herri mailan olako zerbait egingo bagenu, benetan jabe handik dienak, ez zuten errekargoa jasoko, ze azkenean kopuru horiek gainditzen dituzte batuketa guztingatik, eta igual ordizin bertan dituztenekin bakarrik, elukete gaindituko langa. Naiz eta jabego oso handiak izan. Bueno, lehenengo ordenantzakin bukatuta, bigarren ordenantza fiskala kin jarraitzen deu. Bigarren ordenantza fiskala da jarduera ekonomikon gaineko zerga arautzen duna. Hemen ere errolda orokorrean ogasunetik jasotzen da. Eta, zentzu hontan proposatzen dien zuzenketak die, alde batetik zuzentzea, araudira egokitzea enpresa berriak sortzagatiko baria, hor berriro ere foru arauak langa jartzen dulako 150ko barian, eta hor bageneukalako 175 arte iristen zan obari bat enpleguak sortzeagatik, baina gaina kointziditzezun sortu eta enpresa berriaren lehenengo 5 urtetan. Enpresa berriei lehenengo 5 urtetan jazu zenean 150ko baria ematen zaie, orduan ezinezkoa da obari hori 75 igotzea, foru arauak ez dulako hori baimentzen. Eta gero zentzu hortan, bai azaldu zen, bigarren eranskinean, orain arte erabili ez dan kokapenaren inguruko koefiziente bat badago, eta diru zaintzatik ere, bai azterketa bat eginda, bai planteatzen ziguten lokalizazio koefiziente horiek txertatzea, eta orduan bi horiek dia planteatzen dien aldaketak bigarren ordenantza fiskal hontan. Dena batea bozkatuko dugu. Bai. Aldeko botoak, hau batez. Hirugarren ordenantza fiskala da trakzio mekanikoko ibilgailun gaineko zerga arautzen duna, eta zentzu hortan planteatzen dien aldaketak die beste behin dagokion foru arauaren erreferentzia gehiago txertatzea, zehaztasuna handitzeko, salbuespenetan eskaera epeak aldatzea, eta baita ere, leheno komentatu dugun, NISAE elkar eragintasuneko administrazioen arteko plataforma hori erabiltzeko baimena eskatzea herritarrari. Herritarrak uko egiten badio, aurkeztu beharko ditu horiek. Eta zentzu hortan, obarietan ere, berdin, eskaerapeak aldatzea, luzatzeko, lehenago eskatzeko aukera ematea, NISAEA, zuzenketa txiki bat familia ugarien taulan, ze lehenengo ordenantzan taula antzeko badago, eta kopuruen, seme-alaben kopuruen arabera izendatzen da, eta hontan ez, orduan egin dana da izendapenak berdinak izatea, eta ibilgailu elektriko hibrido edo gasen obarietan, obari hori geneukan bere garaian jarrita eta mugagabea, ibilgailuaren bizitza guztian zehar, eta horri epe muga bat jarri zaio. Bozkatuko dugu dena batea, puntuz puntu. Dena batea orduan. Aldeko botoak, hau batez, onartzen da. Laugarren ordenantza fiskala da, eraikuntza instalazio eta horren gaineko zerga arautzen duna. Hemen, berez ez dago aldaketa bakarra proposatzen da, eta da txukunketa bat, edo behintzet
gero diruzaintzatik aplikatzeko kriterioak zehaztea. Irikieragatik, jardueratan, merkataritzan edo irikieragatik obariak daude, eta egia da obariak banatuta zeudela sektore berrietan irikitzen dien jarduerak eta dagoeneko dauden sektoretan dauden jarduerak. Eta hor, egia da aplikatzeko zaitasunak adierazten zizkigutela diruzaintzatik, ze ez dago inun zehaztuta modu objektibo baten zeintzuk dira sektore berri horiek eta zeintzuk dira dauden sektoreak. Orduan, egindana da guztiak, irekiera berri guztiak berdin baloratu eta epigrafe berdinean sartu irekiera berriak kontutan eduki gabe sektorearen ezaugarri hori, ze gero guk onartuta geneukan obari hori aplikatzeko zaitasunak zituzten diruzaintzan, ez degulako inun jasotzen sektore berri horiek zer dien. Laugarren puntua bozkatuko dugu? A ver, Iñaki, una cosa, si quieres votamos esto o bestela berak bere proposamenak eta gero banan, nahiago dezuena, Hau bozkatuko dugu eta gero Iñakin proposamena, bale. Aldeko botoak, hau batez, eta guain Iñakin proposamena. Zentzu hortan, guain Iñakiri emango diot hitza, beraien proposamenean asko txertatzen dielako laugarren ordenantzan, bereziki obarien 8. artikuluan, eman dizuegun pixkat gidoi hortan bateratu ditugu, guain beak azalduko ditu, baina bateratu ditugu gaika zeintzuk dien planteatzen dien horiek, guain emango diotitza, baina pixkate gero batez ere Iñakizuke ikusteko nola taldekatu ditugun azaldu nahi ditut, ea ados dauden edo. Lehenengo proposamena bai da foru arauak esaten duna literalki txertatzea, eta hori da planteatzen dana, interes publikoa eta dagonean. Gero badago beste bat, eraikuntza ikuskapen teknikoa edo inspekzion teknika de edifiziosekin lotuta dagona. Gero sartu ditugu denak talde berdinean eraginkortasun energetikoarekin lotuta dauden obariak, bat baino gehiago proposatzen dira, baino hor sartu ditugu, eta gero hori azaldutakoan hurrengo proposamena azalduko dugu. Sí, la primera propuesta era incorporar lo que dice la norma foral en lo de agrupar la bonificación de nueva apertura. Eso ya habéis aceptado. Y luego las otras 3 que habéis agrupado me parece correcto porque también se igualan con la ordenanza foral, o sea que no hay ningún problema. Luego había otras 2 propuestas, que era una referente a la bonificación del 95% para las construcciones e instalaciones realizadas por comunidades de propietarios con el fin de destinarlas a la preinstalación de sistemas de recarga de vehículos eléctricos enchufables en los garajes comunitarios. Hace, ya no recuerdo el tiempo, pero se aprobó en este pleno también diseñar o preparar un poco unos programas de ayudas para que se pudieran hacer instalaciones para carga de vehículos eléctricos o híbridos enchufables. Esto viene simplemente a dar una aportación en el sentido de apoyar o incentivar este tipo de instalaciones. Y luego también planteábamos una bonificación del 95% para las construcciones e instalaciones realizadas por comunidades de propietarios dirigidas a la retirada de amianto. Esto viene a responder a una moción que creo que se aprobó también en este pleno por 2010 o 2011, que este pleno aprobó por unanimidad con respecto a dar apoyo económico a la reutilización y reciclaje y retirada de las instalaciones que contuvieran amianto. Sería un punto.
Bai, bueno, puntuz puntu pixkate erantzuteagatik Iñaki esan du bezala, lehenengo proposamena zuzenean gaina foru araura doa eta txertatzen du 8. artikulu hortan horrez hartzen da, aplikatu izan da gaina plenontan, baldin badaude eraikuntzak instalazioak edo obrak interes berezikoak edo erabilera publiko edo udal erabilera aitortzen zaienak izan bere balio sozial, kultural edo historiko artistikogatik, egiten dena da deklaratu interes hori plenoak deklaratzen du eta 185 bari ematen zaio. Gure ordenantza fiskalean azkeneko esaldi hori ez dago sartuta, hau da, plenoari dagokiola hori onartzea. Gogoratuko zeate, normalean beti olain da, pleno honta ekarri da, baina, zentzu hortan, txertatzea esaldi hori literalki ordenantza fiskaletan, ez dauka inungo eragozpenik. Ondoren planteatu dien hobekuntza horietan, badago bat IT edo eraikuntzan inspekzio teknikotatik ateratzen dien lan horiek komunitatei edo hobariak ematea. Zentzu hortan, foru araua aztertu da, eta foru arauak ez du inundik inoa olako ezer baimentzen. Foru arauak baimentzen ditu jarduketa batzuk, eta horiek hobaritu daitezke, baino ez IT batetik ateratzen dana. Orduan, IT-ak esaten badu, adibidez, portaleko eskaierak kendu behar diala irisgarritasuna bermatzeko, horrek badauke, hobari bat jarduera horrek aitortzen zaiolako, baino bestek ez. Orduan hor, bai ikusten dana da, ezinezkotasuna o zaitasuna IT batetik ateratzen dien lan horiek hobaritzeko. Egie da baita, hemen aigeala planteatzen zergaren hobaria eta hoi ezinezkoa da, baino badago araudi bat berritu behar dana, baino rehabilitazioan fatxadetan eta laguntzak lortzeko. Orduan, hortik bai rehabilitazioagatik edo bai irisgarritasunagatik udal laguntzak eskatzeko aukera ongo zen, baino zerga berez ezin da hobaritu. Eta hori alde batetik, hori ez dago norma foralen. Eta gero, planteatzen dian besteak demanda gilo energetikoa edo eraginkortasun energetikoarekin lotuta daudenak foru arauen ez daude regulatuta. Edo ez daude regulatuta modu hortan. Foru arauak esaten duen gauza bakarra da, 85 arte hobaria emateko aukera ongo dala, birgaitzetan, hau da, rehabilitaziotan, eraginkortasun energetikoa hobetzeko, etiketa energetikoa A edo B lortzen baldin bada. Orduan, zentzu baten horregatik pasatu zaizue, azkeneko puntu bezala, egiten dan proposamena, bai ikusi da, talde sozialistan proposamena redaktatuta zegon bezala, etzeukela enkajea norma foralen, baino hobariak ontzat ematen baldin badie, eraginkortasun energetiko hori lortzeko, bai proposatzen dena da foru arauak esaten dona txertatzea. Foru arauak esaten dona hori da, birgaitzeko kasu horietan, rehabilitazioan, A kalifikazioa lortzen dutenei eta B lortzen dutenei hobaria eman daitekela. Orduan, esaten du gaina arauak, etiketaren arabera hobari horiek ezberdintu daitezkela. Orduan hor, bai planteatu dana da, A lortzen dunari 185 ematea, B lortzen dunari 175, eta gero hor, esan nahi dut, energetikoki, Iñakik eta bai planteatzen zituen jarduketa ezberdinak, fatxada, argiteria eta bar, hori guztietan eragin barko da etiketa hori lortzeko. Eta ontzat ikusten baldin bada, energiakin lotuta dauden gai guztik, hortik bideratuko zien. Eta gero, dagokionez, amianto hori dagokionez ere, hor diru laguntza lerro bat jarri barko da, olako jarduerak laguntzeko, baino zergari dagokionez, tamalez ere, horre igual eskaera bat egin barko zaio foru aldundiari foru araua aldatzeko, baino amiantoak entzeko lan horiek ez daude sartuta zergetan eta hobariak lortzeko eta elektrizitateko
kargako puntu horiek ere jartzeko jarduketa horiek foru arauak ez ditu jasotzen. Foru arauak energiaren esparru guztia jasotzen do leheno aipatu dizueten baldintza horiekin. Orduan horregatik bai taldekatu dira zentzu hortan leheno aipatu dizueten bezala, lehenengoa txertatzea foru araua, bigarrena eraikuntzen ikuskapen teknikoa berez ezingo genuke onartu ez dagolako foru arauan, energiakin zerikusia dutenak planteatu beharko genituzke esan dizueten formula horrekin, eta gero amiantoarena eta karga elektrikoarena ere ezin ditugu sartu foru araua aldatzen ez baldin bada. Bueno, con las aclaraciones con respecto a todas las propuestas referidas a rehabilitación energética y tal, ningún problema. Bastante es que se incluya ya en la nueva ordenanza lo que dice la normativa foral. Y en cuanto al amianto, por ejemplo, lo que sí establece la norma foral es que puede subvencionarse hasta un 95% cualquier obra, construcción e instalación de obras que sean declaradas de especial interés o utilidad municipal por concurrir circunstancias sociales, etcétera, etcétera, etcétera. Yo creo que depende de si el Pleno declara X obras o X instalaciones de interés municipal, social, sobre todo por el tema medioambiental. Yo creo que en principio, si no recoge la normativa foral nada en contra, no habría ningún problema en que el Ayuntamiento aprobara este tipo de medidas. Pero bueno, lo dejo ahí. Quizás, bueno, yo un planteamiento, quizás cuando, no se supone que está por terminarse el inventario de los edificios con amianto, etcétera, etcétera, incluso en lo privado, ¿ves? Y la idea que se planteó en su momento era establecer unas canalizaciones y unas ayudas a la retirada de eso. Quizás ahí es donde se podría incluir algo, ¿no? Digo yo, sin más. No tengo ningún problema. El caso es que se considere la opción y que para 2023, que creo que es a partir de el Ayuntamiento preparado el listado de Inventarioa hori da, inventarioa ja memoria falta zaie, baino zuzenen ja zerrenda edo Excel taula hori inda dago, bukatzea falta da, orduan egia da horrek inventario horrek zabalduko dola bidea inventario hortan jasota dauden eraikin horietan jarduketak egiteko, eta logikoki hor lerro bat zabaldu beharko da hori laguntzeko, eta gero beste hainaki komentatzen zenduna esan nahi dut bide hori hor zabalik dago, gertatzen dena kasuan kasu plenora ekarri beharko dala aitortzeko interes sozial hori edo hor dagola, eta, bueno, gogoratzen baldin badezue, Maribaratzako etxea errezanean ere, aitortu zitzaion, ez, interes berezi hori, bueno, orduan hori 8. artikuloko apaldi hori edo parrafo hori hor dago, eta ikusten baldin bada bideratuko da, eta gero egie da, hemen planteatzen nahi gana zergatan eman ditzazkegun hobariak, baino amiantorenak komentatzen zan bezala nik uste eskatzen dula bere, bueno, bere diru laguntzan lerro propioa eta bere tratamendu propioa. Orduan, bueno, zentzu hortan pixkate igual ordenatzeagatik bozkatuko genuke proposamena talde sozialistarena txertatzeko foru araua, eta bestea izango zen planteatu zaizuen proposamena foru arauaren arabera sartzeko hobariak eraginkortasun energetikoanak. Bale, lehenik eta behin orduan Partidu Sozialistan proposamena foru arauak diona txertatzea ordenantzan, hau bozkatuko dugu, aldeko botoak, hau batez. Eta gero, bigarrena berriz, EH Bildu taldeak indako proposamena soeren proposamenaren aurrean.
Hau bozkatuko dugu aldeko botoak. Hau batez onartzen da. Urrengoa, izango da bosgarren ordenantza fiskala, eta, bueno, zentzu hortan, hori da plusbalioena, pixkat denak ulertzeko modun, hau da, ilurrek irabazitako balioen gaineko zerga arautzen duna, bueno, ondasun urbano bat saltzen danean, horren irabaziaren gaineko zerga arautzen duna. Bueno, zentzu hontan aipatu, hau izan zala espreski 2021 bukaeran sententzia bidez, okerrez banao, ez, konstituzionalak, anulatuzun kalkulatzeko modu bat, hor, bueno, zentzu batean katastroaren arabera eta kalkulatzen zalako, eta azkenean naiz eta akreditatu igual irabazia etzala egon, bueno, kalkulatzeko modu horrek etzion erantzuten, eta egia da, bueno, aldaketa guzti hau jaso zula gero foru aldundiak aldatuzun foru araua, eta aldaketa hori bai iritsi zitzaigun ordenantza fiskalak onartuta genitula, eta egintzan azan, bere garaian, 22an uste dut, aldatu gure ordenantza fiskala, eta aldaketa hortan, bueno, udalak bere garapeneako bere eskura ditun koefiziente horiek erabilizitun leno geuden modu berdinean, exactamente berdin gelditzeko. Oraintxe planteatzen dena da, foru araua aldatu zanen, ja foru aldunditik planteatu zan planteamentu berri bat, ze hor ere, bueno, hiri lurrak edo etxe bizitzak saltzerakoan dauden ganbalioan inguruan bai egintzan azterketa bat, merkatu azterketa bat egintzan, ze hori zan sententziak ere esatezuna, etzala merkatuaren balioak etziala aintzat hartzen, baizik eta katastroarenak, eta hor bai egintzan foru arauak bai egiten du merkatuaren azterketa bat, urte ezberdinetan ze garapen eman dian, eta foru arauak ordura arte lineala zan kalkulatzeko modu bat egiten duna da aldatu, urteen arabera modifikatu eta pixkatu lertzeko leno barrekta bat zana kurba moduko bat bihurtzen da. Guk sententzia hori gure ganatu gendunean eta aldatu genunean, egin genduna zan, gure eskuzuden koefizientekin berriro kurba hori lerro batean bihurtu gendun, proportzionaltasun hori mantenduz, eta, bueno, bai, azterketa eginda kontu hartzaitzatik eta diruzaintzatik, bai planteatzen ziguten udalearen esku dauden koefiziente horiek aldatzea, bueno, foru arauaren esentzia dan kurba hortara egokitzeko. Beraz, hemen plantatzen den aldaketa da, 0 eta 6 urteetan esku aldaketa horietan, hau da, urte gutxinen kabu hortan saldu dien etxe bizitza horietan, zerga tipo aldatzea. Ordenantza fiskalean eta sententziak ekarrizun aldaketa bat izan zen, eta hori beti gelditzen da herritarraren esku, eta da akreditatzea ez dula irabazirik izan transakzio horretan, eta hori beste bide horretatik ere hori egiaztatzen dunean, ez zaio aplikatzen inungo plusbaliarik. Bozkatuko dugu haure, 5. puntua hau aldeko botoak, hau batez. 6. ordenantza fiskalean sartzen geha, 6. ordenantza fiskala da, zerbitzu publikoak edo administrazio ekintzak egiteagatik tasak arautzen dituna, tasa ezberdinak daude hemen. Hemen ere bai, aldaketa bezala planteatzen da, orain arte entzundan bezala, bueno, foru araueko arau erreferentzia gehiago sartzea.
2020an txertatu genitun disposizio ezberdin batzuk COVID-aren eraginagatik, horiek ja printzipioz ordenantzatik kentzea, ez dago esan beharrik, baina espero dugu guain egurra daukagu eta ikutuko dugu, baina holako situazio batean egongo bagina, logikoki berriz holako neurri bat hartu beharko genuke. Eta hemen bai planteatzen da, hondakinen tasetan aldaketa bat. Lehen bai komentatu dugu, tasa bakarra dela, igotzea proposatzen dana. Tasa honetan, aipatu dizuet, azterketa eginda sasietak pasatu digu ja 2023ko kostua zein izango dan, zerbitzuarena, beraien aurrikuspenarena, eta hori da 964.000 euro ingurukoa. Lehen aipatu dut, eta dagoeneko 4 errolda pasa ditugu, azkena pasa da, errolda horiek kontutan izan da, udalak jasoko duna urten eta izozte kasu baten datorren urten ere, izango ziren 816.000 euro inguru. Orduan horrek jartzen gaitu 158.000 euroko zulo baten aurren. Uste duguna da, zulo hori kontutan izan da gainea, herritarrek jasotzen duten zerbitzu badala, zerbitzu hori guk ez dugu eskaintzen, sasieta bidez eskaintzen da, baina guk ordaintzen dugula, bai uste dugu, poliki-poliki hurbildu behar dela zerbitzu hori estaltzea. Aspalditik datkarkigun olako defizit bat da, eta zentzu hortan nik ustet poliki-poliki junbarra daukagula zerbitzu hori estaltzen. Kontutan izan da gainea, beste guztia izoztera goazela, horrek esan nahi du sarrerak ere hor izoztuta geldituko diala, igoera guztiak ere hor ditugu, argindarraren kasuakin urtea ea nola bukatzen dugun, pertsonalaren inguruan ere igoerak ere ja dagoeneko onartu dira, batzuk aurten ere ziurrenik atzera eraginkortasunekin onartu beharko ditugunak. Nik uste egoera denok badakigula zein dan, eta egoera hortan, alde batetik begiak istea ez dugu uste egokia danik, eta beste alde batetik beste sarreretatik zulo hau ere estaltzea, beste zerbitzu batzutan ere gabeziak daudenean, ez zaigu iruditzen egokia danik. Zentzu hortan, leheno aipatu dut, 18ko desfase bat edo defizi bat dago, eta momentu hontan 158.000 euroko zuloa izango zana, planteatzen dugu 1/5 horrekin 107.000 eurora gestea. Hau da, zuloa ere oraindik egongo litzateke, estali barko genuke, eta, pixkate kuantifikatzeko zenbatekoa dan planteatzen da igoera, izango zan, etxe bizitza baten urten 6 euroko igoera. Hortaz, aparte, planteatzen dena da, kuotetan bai egin gendun kuota bakarretik urtean 4 kuotatara murriztea ordaintzeko, 4 rezibo ateratzen zean, eta bai esan digute zentzu hortan, bai diruzaintzatik eta kontu hartzaietatik eskatu digute mesedez ea 4 kuota horiek 2 kuotatara murriztu ditzazkegun, azkenean errolda nahiko astuna eta potentea da hondakinena, eta lan asko ekartzen duna. Kontutan izan da, ordenantza orokorrean aldatu degula eta borondatezko epean errezibo bat 3 kuotatan zatikatzeko aukera sartu dala, bai uste dugu 2 kuotatara geistea eraginkorragoa izan daitekela kontu hartzailetzatik, eta gainea naiz eta 2 izan errezibo horietako bakoitza 3 zatitan ordaintzeko aukera ematen zaio herritarrari. Orduan, zaitasuna izan dezaken pertsonak 4 kuotatan ordaindu ordez, aukera eukiko luke 6 kuotatan ordaintzea, ze 2 kuota daude, baino bakoitza 3tara murrizteko aukera dago. Orduan, hori bai planteatzen da. Eta, hor badago baita ere, bai planteatzen da, kentzea
etxe bizitza hutsen epigrafea, aztertzen egon galako eta ez dalako existitzen inun etxe bizitza hutsen epigrafe hori, ez? Etxe bizitzaren zerbitzua etxe bizitzarena da eta denei aplikatzen zaie berdin, eta zentzu batean ere, koherentzia ariketa bat ere bada, ze, egon geha hitz egiten, ondasunik ezinen gaineko zergan etxe bizitza hutsei errekargo bat aplikatzen diegula, eta, kasu honetan, logikoki koherentziak ere gutxinez desaten du berdina aplikatzea eta ez gutxiago aplikatzea. Eta zentzu hortan, obari bai planteatzen dana da, orain arte hondakinen tasetan etzegon obaririk, orduan, 5% igoera planteatzen da, baino obari berri bat sartzen da horrekin. Eta obaria da 100%, benetan prestazio ekonomikoak edo jasotzen dituzten, benetan zaitasuna duten familioientzat. Orduan, orain arte hondakinetan etzegon obaririk, 5% bai planteatzen da igotzea, baino 100% obari bat, eta, logikoki, obari horietan, sartzen dugu berriro, NISAE elkarreraginkortasuneko erregistroko baimena ematea. Beste aldaketa bat planteatzen dena da, tasa publikoetan da, orain arte, 8. ordenantzan sartuta zeuden udal aurre eskolako tasak sartzea. Tasa publiko izaera dutenez, bai proposatzen da denak 6. ordenantza honetan jasotzea, eta lehen gero iritsiko gea, baina 8. ordenantza hori prezio publikoentzat uztea. Eta bukatzeko aurreko plenoan, iraileko plenoan, gogoratzen zate mai gainen gelditu zala tasa oposeaketak edo deialdiak egiten ditugunean, hautaproba horietan parte hartzeko tasa bat ezartzea proposatu zen, 20 euroko tasa zen, egia da proposamen hortan, bai gelditu zen mai gainean etzalako planteatzen inolako, obaririk edo dana dalakoa. Begiratzen ibiligea eta orduan bai planteatu dana da, ikusi ditugu adibidez berdinak, eta bai ikusi dugu langabezian daudenentzat obariak bazeudela, eta sartzen dana da 100% obari bat langabezian daudenentzat, eta hor, komentatu, baldintza edo errekisito bezala jartzen dela, 6 hilabeteko iraupena behar dela langabezian. Alde batetik, ea zalantzarik dagon lehenengo denetan galdetu dugun bezala proposatzen diren aldaketetan, eta gero baita ere, bana jungo gean, edo dena elkarrekin egingo dugun. Dena batea bozkatuko dugu. Aldeko botoak, abstentzioak, Eta, 6. tasa honi dagokionez, Podemos ordizia alduguk badauka proposamen bat aurreskolako tasei dagokionean, orduan berez, ez mila hitza. Vale. Uste denei etu zaizuela gure proposamena zein den, aspaldetik gabiltzaia aldaketa horrekin, aldaketa importantea guretzako, zeren aurreskolako zerbitzue ematen ari dan zerbitzu hori gure uste dela errenta nivel batetik gora, eta bera ez da esertxore ematen, jakinda 5.000 eurotik bera, 200 piko euro hilen ordaindu behar dela tasa, ikusten genuen oso ez dakit elitista, baina bentzat bai errenta batetik gora bakarrik zerbitzua ematen duen familiei. Ikusita ere bai, etorriko dela, etortzen balima da, hauteskunde hortxe bertan dare ere, doaintasuna 0-3 urte arte, ikusiko du zer gertatzen den,
ez da gertatzen, baina guen gu planteatzen duguna da zabaltzea zerbitzu hori, ez? Zabaltzea, esan ez tarifa bat 0 euro izango zen, servicios soziales edo txostenaren baimena, txostenan, aldeko txostenan izan da. Tarifa 280 euro hilero, eta hori zer ikusi dauke zer ingresokin, 15.600 euro monoparentales familiak, 17.900 euro bikotea izana, ingreso hoiekin, karo, zer ikusi ditunak. Gero, tarifa 381, 286 euroa, eta zer ikusi bai bere ingresokin, 17.900 bat, 22.380 euro arte. Eta azkenik tarifa 4, 287, 540 euro tarteko tarifa, kuota ordaindu behar duen hilero, kontuta izan da, 22.380 batetik ingreso gora, ez, dituen familiei. Nola egiten da hori, hortxe bertan jartzen dugu, izango da progresibidade batekin, eta lehenengo tarifa, esan da, tarifa 3 izango litzateke 0,006, barkatu, 0,043 zentimuk euro batengatik gehiago ingresago dituenak, eta 0,006 euro ingreso gora dijoana. Planteatzen da ere aldaketa konzeptu unidad familiar, porque unidad familiar agertzen da bakarrik hori bikote, konjugek direnek, edo analogia direnak, ez ditu ikusten beste modu konzeptu familia, de unidad familiar edo, eta guk planteatzen dugu hori, unidad familiar, conjunto de individuos unidos por vínculo de parentesco y conforman unidad convivencial. Ez nolabait, famili mota asko dauzke guain, eta ez bakarrik agertzen direnak horretan. Eta tarifa aldaketa planteatzen ditugu transitoria bat, esan ez, tarifa bat eta bi ja urrian baten astea aplikatzen, eta 3 eta 4 ja, goatze urrengo kurtsuan, ez? Hor ikusi bai beharko dugu, zer diru sarrerak daren, edo ez, edo ze hainbeste datu guain momentuan ez ditugunak, ez? Tarifa bat eta bi, izango lirateke guaindaren egokitutako edo libre daren plazak, bere ratioa dituen arauen edo dagoen aurreskola, alotza planteatzen zituenak, zer ratiok barren darenak, eta horiek izango lirateke zabaltzen direnak, eta besteak urrengo kurtsuako begira, aztertuko genuke edo ikusiko genuke nola edo zer planteatu. Eta esaten dizuen, batez da hori, zerbitzu hori, zabaldu egin behar dako, herritarre guztia, ez? Azkenen diru publikoa da, bai ordiziko dirue eta bai Eusko Jaurlaritzatik datorren dirue, eta ulertzen dugu gastu hori egokitu goa izan behar zela, eta ez oain dagoen bezala. Bueno, proposamenari nahiko buelta eman dizkiogu, ez proposamenare bakarrik, ze azkenen badakizue aurreskolaren kudeaketak ere zaitasun asko ekartzen ditula, hor dagoeneko partzuergoaren zerbitzua, dagoeneko guk ere hainbat bilera eduki ditugu zerbitzua zuzenean partzuergora pasatzeko ze baldintza eskatuko lizkiguten. Oraingoz behintzat, ez dirudi posible traspaso horretan behintzat pertsonala ere subrogatzea. Eta gero, Milak aipatu duen bezala, berriro ez dakigu ze hortze muga eukiko dugun datorren urten, ze bai aipatu da, doakotasun bat planteatuko dala 0,3 tarte hortan,
eta ez dakigu ezta ere, oraintxe bertan doakotasun horrek nola eragingo digun, doakotasun hori nola planteatzen den gurea bezalako udal aurreskola baten, doakotasun horrek ze eragin edukiko du normalen orain urte bukaeran ateatzen den diru laguntza deialdira. Orduan, zentzu hortan pixkat analizatuta guk berez, bai onartzen dugu egiten den proposamen hori, hemendik eta urte bukaerara edozein kasutan ezinbestekoa bai ikusten dugu indarrean sartzen dien bat eta bi tarifa horiek izatea, momentu hontan ditugun pertsonal gastuak handitu gabe, libre dauden plazak estaltzeko. Zesan nahi dut horrekin? Alotzak edozein aurreskolak ratio batzuk ditu legez, ratio horiek bi modutakoak dira, bat da etapa bakoitzean zenbateko gelak izan daitezken maksimo, eta beste bat da zenbat ezitzaile behar dien aur kopuru bakoitzeko. Eta gaine ez die proportzionalak. Gelaren ratioa imaginatu 12koa bada, ez da 6 aurreko ratioa ezitzaientzat eta orduan gehien ez gela batean ditut bi ezitzaile. Bata bestearekin ez die proportzionalak. Nahiko komplikatzen du horrek gauza, baina horrekin zesan nahi detena da, oraintxe bertan gela batzuk martxan daude, ezitzaile batzuk martxan daude, eta hor, hemendik eta kurtsoa bukatzeko, ze ikasturtea hasita dago, utxune batzuk daude. Orduan, guk bai onartzen duguna da, tarifa hauek onartzea, aurretik ere, araudiak ere baimentzen zuen gizarte zerbitzutako txostenarekin datozen aurrak ere zerbitzu hori jasotzea, eta orduan, ikasturtea hasita dago, hasi dien familia eta gurasoiei ulertzen dugu baldintzak ezin dizkiegula orain aldatu, baldintza jakin batzukin ere matrikulatu zielako, baina hor libre gelditzen dien plaza horiek, esan deten bezala gastu handitu gabe behintzet eman baldin badaitezke, zentzu hortan, bai ikusten deu onargarria dela, baino esan dut, hemendik eta bai urte bukarara, bai regulatu beharko da, zenbat plaza gelditzen dien libre eta ze plaza aterako dien. Aurrera begira ere, tarifa hauek regulatu beharko litzateke nola banatzen dien matrikula guztiaren baitan, ze ez da kurtso honetako arazoa, baina demagun 23-24ean tarifa hauek indarrean eukiko bagenitu eta ditugun aur guztiak bat tarifakoak baldin badia, ziurrenik logikak esaten du baita ere, zerbitzua gehien behar dutenak baldin badie, alde hortatik, egokia ematen du, baina alde hortatik egiten dugu galdera da, nork estaliko duzulo hori, orduan, esan nahi dut, hemendik eta ez, urte bukarara, baina batez ere datorren urteko udaberrira, lanketa potoloa egin barko da, aurreskolarekin eta Eusko Jaurlaritzarekin eta hezkuntzarekin, ditugun harremanak ezartzeko. Zentzu hortan, bai planteatzen da, 3 eta 4 tarifa horiek modu transitorio baten sartuko liatekela iraiaren batean datorren urtean, oraintxe onartzen dugu dagoen bezala, baino badakigulako tasak urtean zehar aldatu daitezkela eta bai uste dugu tasa horiek errebisio bat ere behar dutela. Finantzieroki ikusi behar da ze eragin duten eta beratik aukerak zabaldu dien bezala eta egia da tramo horiek zentzuz bete dien bezala, ze egia da bagenitugula lehenengo 3 tarifak errealitatean aplika ezinak zienak, genitun tarifa batzuk, indarrean ditugu tarifa batzuk, tramo batzutan nun ezinezkoa da familia batek diru sarrera horiekin kuota horiek ordaindu alizatea, ondo dago hori zabaltzea, baina horre azterketa bat egin beharko da, ze 4. tarifan, merkatu mailan naiz eta ekonomikoki hobeto dauden familiak izan, 540 euroko langa hori ere, zer da, bideragarria da, edo bapatean nun jartzen gea, ez? Orduan, bai
alde ingo dugula aldaketa honekin, baino esan dugun nabardurekin, hau da, 0 tarifa bat eta 2 tarifak oso ondo markatu zeintzuk izango dian, ekainera arteko ikasturtean utxik dauden plazak betetzeko, eta bestea, bueno, transitoria dan horrekin, ohaintxe bertan honen hartzen dugu, baino jakitun gehalako hori aldatu beharko degula. Bueno, gu printzipioz ere, gustatuko litzai guke jakitea, honek zer eragin edukiko duen aurrekontutan, eta, zuk ondo esan dezun bezala, gu printzipioz 3 lehenengo tarifakin ados gaude, baina iruditzen zaku laugarren tarifa horrek, zailtasun handik eman dezkiokela familia batzui. Orduan, printzipioz, jakin gabe zein izango dan aurrekontutako eragina, partzuergoko guzti hau landu beharko deula eta laugarren tarifa horrekin dauzkeun dudakin, gu printzipioz zehazten ikingo da. Bueno, entiendo el momento que es, llevamos ya unos cuantos años de incertidumbre con respecto a Alocha y seguimos casi como hace 3 o 4 o 5 años, ¿no? Con las mismas dudas o algunas pocas aclaradas al menos. Lo que sí está claro es que es cierto que las tarifas son elevadas. También es cierto que los más vulnerables a través de servicios sociales, cuando se trata de conciliación de la vida laboral o cuando se trata de unidades monoparentales o monomarentales o cuando se trata también de personas que han sufrido violencia de género, pues siempre tienen esa puerta abierta desde los servicios sociales, ¿no? A mí lo que me preocupa un poco es que estamos dando tanta importancia a la atención, a la parte educativa de Alocha, que al final, cuando se aclare todo, porque ahora todavía estamos con eso de la gratuidad ahí colgando, cuando se aclare todo perdamos un poco la perspectiva asistencial. Aquí pasó, el inicio de Alocha fue asistencial, tipo guardería, luego ya entró la vena educativa y ya pasó automáticamente a educación, y eso, quieras o no, al meterse en el sistema educativo limita los horarios y limita muchas cosas para una real conciliación, ¿no? El debate yo creo que hay que abrirlo, hay que reflexionar, incluso en el seno del ayuntamiento, no solamente por la gratuidad, por las repercusiones que pueda tener, sino qué tipo de servicio queremos tener. Y en ese sentido, un poco, nosotros no hemos tenido tiempo material para analizar las repercusiones que cada tramo o que estos cambios pueden tener en las finanzas municipales, ¿no? No sabemos el alcance que puede tener financiero para el gasto municipal, tampoco, desconocemos, aunque me imagino que será poca, pero desconocemos la carga de trabajo que puede recaer en el Departamento de Servicios Sociales a la hora de analizar la necesidad de ese servicio o no, porque al abrirse un poco más el abanico puede acceder más gente y puede darse una mayor carga de trabajo también en el Departamento de Servicios Sociales. Tampoco sabemos las repercusiones que puede tener en el actual servicio. Lo que comentaba Dur es cierto, si quedan 1 o 2 vacantes en cada, pues se pueden cubrir, estamos de acuerdo con eso, pero no sabemos qué alcance puede tener. Entonces yo sí abriría un debate ya serio en el ayuntamiento para ver qué modelo queremos de la nueva Alocha, teniendo en cuenta que la normativa educativa va a seguir para adelante y supongo, pero no sabemos tampoco las condiciones reales de todo, y abrir el debate en el seno del ayuntamiento, de los partidos políticos, estudiarlo bien y decidir en consecuencia. Nosotros nos vamos a abstener precisamente porque no sabemos lo que os he comentado, no sabemos el alcance que puede tener esta medida, y que pienso que la atención a los colectivos más vulnerables se puede cubrir desde los servicios sociales actualmente tal y como están. Bueno, 2 cositas. Desde los servicios sociales no se da ningún tipo de oferta de este tipo. Consultada a la técnico coordinadora de servicios sociales de este municipio. No se da, porque se considera que la haurrescola pues es como una especie de servicio privado, aunque pagamos entre todos a unas familias con una renta X. Yo te digo lo que hay.
consulta hecha a servicios sociales. No se hace. Es más, incluso sabiendo, no se hace, incluso sabiendo que puede haber gente con necesidad de hacerlo, de utilizar ese servicio, habiendo una vacante, por ejemplo, creo que hay ahora de 0 a 1 o de 2 a 3, tampoco se está haciendo. Entonces, bueno, si nos quedamos otra vez en la misma tarifa como la que tenemos en la ordenanza que se planteaba, de mantenerla como está, pues seguiremos haciendo lo mismo. Es decir, a familias que tienen unos ingresos de más de 20.000 o 20 y tantos mil euros, se les cobra una cuota que, bueno, que pues es asumible quizás para esos y también para los que cobran 60.000, ¿vale? Entonces, por eso nosotros planteamos la progresión en la tarifa y porque entendemos que quizás la tarifa 2, que es donde más gente pueda entrar, lo que hace es democratizar el servicio, amigo, no es otra cosa. Y creemos que el sistema de cuidados y de haurreskola, si se le pone el concepto de educación, pues tiene todo el mundo derecho a ello. Por eso pagamos todos con nuestro dinero público ese servicio. En cuanto a la tarifa 4, bueno, pues los 540 euros, si se hace la multiplicación, le llegan a pagar los ingresos de unidad convivencial de más de 60.000 euros. Es decir, el resto va en progresión. Los que tienen unos ingresos de 30.000, si se hace la multiplicación, estarán pagando pues casi como ahora, 300 y pico. Es decir, lo que se trata es de compensar a los que más tienen, que, bueno, pues de alguna forma cubran también en parte esa parte de esas cuotas inferiores para las familias que realmente pueden necesitarlo. Como, por ejemplo, ocurre el caso de que pueda haber personas que, sobre todo mujeres, que no tienen empleo o que no tienen formación y que necesitan una media jornada. Bueno, pues no puedes obtener esa media asistencia para nada, y porque les sale más caro, efectivamente, que lo que van a tener por su rendimiento de trabajo. Y en cuanto a lo que es la formación, tampoco, porque o sea, no cobran nada por su formación y tienen que pagar por dejarle a su hijo en la haurreskola o en la guardería, como queráis. Ese es un poco el concepto, ¿eh? No es otro. A ver, en el Departamento de Servicios Sociales no existe una ayuda concretamente dirigida a esto. Pero en su momento, no sé hace cuántos años, viéndose esa problemática, se estableció una partida que no tienen todos los ayuntamientos, que es la partida de ayuda a familias, que viene a cubrir todos aquellos servicios, prestaciones de servicios o atenciones que las demás ayudas o los demás programas no pueden cubrir. Es decir, cuando se presenta una mujer, por ejemplo, objeto de violencia de género, que se ha estipulado y tal, y tiene necesidad de conciliar su vida laboral y tal, se puede echar mano del programa de ayuda a familias, como otro tipo de familias que se pueden echar. Otra cosa es que no se haya echado mano de la partida para eso, pero que existe la partida precisamente para temas que no abarcan otro tipo de programas, existen. Otra cosa es que no se haya echado mano y que no se haya recurrido a eso en algunas ocasiones. En alguna ocasión se ha recurrido. Bueno, debatiremos largo y tendido, me encantaría además, pero taia bukaerako, ya. Hay una cosilla. Si se mantienen las tarifas como están ahora, ¿sí? Lo que se hace es que la mayor parte del servicio esté ya petado desde el principio, con gente con unos recursos económicos que pueden permitirse, entre comillas, ojo, de pagar cuotas superiores. Y no para aquellas otras personas que algunos tienen que pasar por el bienestar social directamente para obtener un servicio que en principio es público y otros pues que no pueden acceder por eso, porque no llegan, es imposible. Bueno, debateak gehiago ez luzatzeko, nik bakarrik esan, bai aipatu degula, aipatu dezute finantzioekin nola eragiten dion, eta horregatik bat eta bi tarifa horiek urtarriak batean indarrean sartuko zienak, guk behintzet bai lotzen dugu erabat, oraintxe onartzera goazen hau, ondoren onartuko degun, ez dakit izango dan reglamentua nola izango dan, baino libre dauden plaza horien eskaintza mugatzea,
orain arteko gastu hori ez handitzeko. Eta gero datorren ikasturtea 23-24 izango dan, bueno, aipatu dugu, transitorioki daude oraintxe bertan onartuta, legeak uzten du tasa horiek urtean zehar ere aldatzen, eta bueno, gu behintzet oso kontziente gea horrek aldaketa bat ekarri barko dula, lanketa zehatzago bat ekarriko dulako, ez dakigulako baldintzak orain arte bezala jarraituko duten, doakotasun horrekin, ez dakigu gu azkeneko bileran eta irailean egon ginen lakoan eta adierazi zaigu hezkuntzatik bai hurrengo ikasturtea doakoa izango da, baina ez dakigu benetan atzeratuko dan edo ez, eta ez dakigu horrek nola eragingo digun. Eta gero baita ere, nik uste orokorrean, Milak esaten duenean, egia da oraintxe bertan, ez gehala iristen daukagun sistemakin beharko luketen familien gana, baina egia da baita ere sistema nahiko perbertsua dela, finantzieroki iraunalizateko ere, bai behar dulako oraintxe bertan planteatuta dagoen bezala, bai behar ditulako kuota altu horiek, ez? Orduan, bai ados aurrea inbar dugu ala beharrez, eta ikusi beharko dugu nola regulatzen dugun eta zerbitzua ere nola egokitzen doan ordiziako beharretara. Markatu, hitzein daiket. Ni puntualizazio txiki bat. Zuek aipatzen dezu hemen diru sarreren araberako kalkulu bat edo horiek oinarri hartzia. Nik esan behar dizuedana da, nik urtarrilaren batian, datorren urtean, 23an, hasieran, bakarrikan edukiko ditu dela kontsultatzeko 21eko errenta aitorpeneko datuak. Akaso nahiko zarkituak. Baina hori da datu fiable bakarra edukiko detena. Horren arabera beharko da lana. Eta ez dakit zenbateaino izango dan datu erreala. Familia horren egoeraren datu erreala. Orduan, pentsatu beharko litzateke, hemen zuek planteatu dezuten zentimo eta koefizienteak eta presio hauek oso zaila dian eretzako ezartzeko, batez ere kontutan eduki behar badet, errenta aitorpen bat oso zarra dana. Eta gainetikan progresiboki aplikatu behar baldin badet. Eta iruditze zait, inberko zenuketela estudio bat edo beste planteamendu bat akaso nola gaur egungo egoera bat egokitu pertsonaientzako. Ze errenta aitorpena 21eko hartu beharko banu oso datu zartukitu alitzake. Ni baitare aratago igual jungo nintzeke, nuntz, ez da derrigorrezko zerbitzu bat eta kasu hauetan udalak zerbitzua eman ahal izateko zerbitzuak berak bideragarria izan behar du, hau da bideragarritasun ekonomiko-finantziero baten baitan soilik eman ditzake zerbitzu hauek, eta kasu hortan ikusi beharko litzeke dela partzuergora edo ze bideta jotzean aurrena eraginkorren aukeratu behar da, baina gero demagun kontratazio batera jotze balin bade hor ikusi beharko litzeke bai kostua, baina eraberen diru sarrerekin konpentsatu eta gaur-gaurko ze daukeun funtzionamenduakin zailtasuna planteatzetu, goendik eta gehiago jeiste balin baie, egongo gineke zerbitzua eman ezin degula. Bai. Eskatzen duena gaineaz, ez? Zerbitzu hori ematea, garbi dago. Eta diru sarrerak egia da, 21eko errenta aitorpena, baina badare beste era batzuk ere ingreso justifikatzeko, adibidez, nominak, azkeneko urteko nomina guztiak. Edo autonomok direnak, erretentzioko, claro, badakit lana dela, baina horren problema ez da, problema da, berdin, konponduko deu. Hori balin bada asuntoa, konponduko deu. Gure intentzioa da, hori, esan deuna, ez? Demokratizatzea zerbitzue eta aldan gehiena ematea. Orduan, oztopo jartzea edo oztopo balimoare, konponduko jungo gea konpontzen, nik ez dagoetan inungo problemarik. Nik aipatu nahi detena da, bakarrikan soseguzko estudio bat eskatzeula honek.
Ados, eta ni zentzu hortan ere horregatik berrestea noa esan detena orain arte, bat eta bi tarifak urtarriak batetik aurrea jartzen dianak dia kurtsoa bukatu arte, printzipioz uztaila abuztuan, eta bai hori lotzen degula erabat momentu honetan libre dauden plaza horietara, nun eta ez deun gastua handituko zitzaileak eta gelak eta oraintxe bertan martxan daudenak dielako. Orduan, hortara bailotzen dugu, eta egia da, 3 eta 4 hori datorren kurtsoaren azterketa hortan, oraintxe bertan, eta gauzak horrela dira, ikusi beharko da, planteatzen den eszenatoki berri hortan, zerbitzua bera bideragarria dan, ez dakigulako nola eragin behar digun, egoera honek, ze kontutan eduki beharra daukeu, guk orain arte bezala gure zaitasunekin jarraituta ere, gure inguruan dauden partzuergoko zerbitzu guztiak doakotasunera pasatzen baldin badie, eta gure zerbitzuak gutxi edo asko familiak ordaintzen duten kuota haiekin lotuta baldin badao, horrek ekarri dezake egoera bat nun zerbitzua ezingo genuken eman, ez talako bideragarri. Orduan, hemendik eta komentatzen egina da, datorren urteko udaberrira inkognita asko zabaldu behar ditugu, eta hortxe daude, iraiaren 23an sartzeko disposizio iragankor bezala, baina, nik uste denak oso konstiente gala, hori horrela ez tala iritsiko datorren urteko iraiera, ze inkognita asko daude. Zer finantziatzeko. Eusko Jaurlaritzatik datora inbeste, eta beste guztia geu jartzen dugu. Orduan, noaino zabaldu dezakegu, noaino hilo dezakegu guk aportatzen duguna bideragarria izateko. Galdetu jendet, ez? Baina, ala eta guztiz ere, Puntua bozkatuko dugu orduan? Bozkatuko dugu orduan. Aldeko botoak, abstentzioak, Zazpigarren ordenantzakin jarraituko dugu. Zazpigarren ordenantza da, jabari publikoa eren erabilera regulatzen duna, beste erabilera batzuk bertan egiteko. Kasu honetan, zuzenketa batzuk eta aldaketa batzuk egiten dira, aipatzen dizkizuet, COVID neurriak kasu honetan ere indargabe uztea, hemen egindana da, saltokietan kanpoan jartzen dien produktugatik tasa bat kobratzen da, tasa hori 3 hilean behin kobratzen da, eta ez dakit 50 euro inguruko tasa bat da, orduan diruzaintzatik planteatzen diguten mesedez urtean errezibo bat planteatzeko, eta kopuru horregatik azkenean 3 hilabetero errezibo horrek ekartzen duen lana arintzeko. Berriro gogoratzen dut, naiz eta 54 euro inguru izan, borondatezko epean hori 3 zatitan banatzeko aukera daukala beti herritarrak. Zentzu hortan, azoka eta festetako postutan, hor zuzenketa batzuk egin dira, zeudelako kontzeptu batzuk ez genitula jasota, eta zehaztearren da azoka berezitan edariak jartzeko postuak ez daude, orduan zerbait kobratu nahi bada epigrafe batean jarri da, eta berdindu da taloekin eta ogitartekoekin, eta barrakak bere hortan ere etzeuden. Orduan hor, jaso da epigrafe bat, barraka edo feria edo festetako atrakzioentzat, eta hor ere jaso da, udalarekin adosten baldin bada tarifa, egun horietan ez dela kobratuko. Eta zentzu hortan, baita ere, nabardura txiki bat, terrazetan, batzutan 3 aulkiko mailak baimentzen dira, espazialki ez dalako laukoa sartzen, epigrafe hori diruzaintzatik esan digute beti aplikatu dela 3 laukoa, baina ez du jartzen ordenantzan 3 lau, orduan hori zuzendu da,
Eta bukatzeko, obari bat badago auzootako terrazetan, obaria 130koa da, ordaintzen dute tasaren 160, baina hor ere ordenantzan etzan jasotzen ze auzo edo ze kale zien obari hori jasotzeko. Erreferentzia egiten zitzaion plano bati, baina plan hori etzegon ordenantzan jasota. Orduan, iaz okerrez baldin banago guain dela 2 urte berdina gertatzen zitzaigun ibi iraunkorrekin, edo, bakizue bado permanente edo deitzen zaion horrekin, hor zonak aipatzen zian, baina zona horiek ez genditun jasota ordenantzan. Eranskin bat sartu zaniaz, eta hor markatzen da kalea, auzoa eta zona. Orduan, zer egin dugu, ikusi dugu plano hori ze kaletan kokatzen dan, eta ikusita eraskin hortan auzoak azaltzen diela, obaria lotu dugu eraskin horrekin, eta herrigune historikoan eta erdigunean dauden terrazak 100% eukiko dute, eta kanpoan gelditzen dienak, koinziditzen dula plan horrekin, izango die obaria dutenak. Bozkatuko dugu aldeko botoak. Hau bat, abstentzioak. Eta bukatzea azkeneko ordenantza, 8. ordenantza fiskala da, eta kasu hontan esan dizuet lehen zala aurreskolako udal zerbitzua arautzen zuna, hori komentatu dugu tasa publiko izaera daukanez 6. jun barko lukela beste guztiekin batea, eta bageneukan guk gabezi bat prezio publikoak ez genitulako jasotzen ordenantza baten. Ordun, proposatzen dana da 8. ordenantza fiskal hau prezio publikotara erabiltzea. Ziurrenik, eta baditugu beste prezio publiko batzuk, eta diruzainak ala adierazita ere, leheno ere komentatu dut, tasen ordenantzak urtean zehar aldatzeko aukera dago, zergak ez, baino tasak bai, eta ziurrenik tasa hau eguneratzen jun barko gea, han hemenka ditugun zenbait prezio publiko txertatzen juteko. Baino batez ere, hemen bai jaso dira 2 zerbitzu, naiz eta bat Gipuzkoako Foru Aldundiak arautzen duen. Eta dia, orain arte gizarte zerbitzutatik beraien ordenantza eta reglamendu partikularretan jasotzen zen, etxez-etxeko zerbitzuagatik ordaintzen dana eta eguneko zentroa ere bai. Prezio publiko izaera dutenez, hoiek ordenantza fiskaletan jun behar dute, orduan hemen sartzen dira, aipatu duten bezala, eguneko zentroaren prezioak Foru Aldundiak ezartzen ditu. Orduan, hor guk ez dugu eskumenik, eta horiek izango dira, baino etxez-etxekoa bai da hemen sartu. Beraz, hori da 8. ordenantzan proposatzen dena. Igual hemen egingo duguna da, ez dakitena da, lehenengo alderantziz egin barko genuken, eta talde sozialistaren proposamena ere, aipatu igual bozkatu baino lehen. Iñakiri utziko diot azaltzen zein dan bere proposamena. La propuesta nuestra es mantener el precio público que estaba marcado de 14 euros hora día laborable y 20 euros hora día festivo o sábados y domingos. El motivo un poco es porque también tenemos ciertas dudas acerca del servicio, ¿no? Este precio público de 14 euros se marcó en 2019. El tope que marcaba Diputación eran 15 euros y entonces en 2019, cuando hicimos un cambio en el servicio, estábamos en torno a 3.700, creo que llegaba a 3.700 horas mes. Éramos de los pueblos que menos horas de atención domiciliaria teníamos y éramos el segundo municipio de Guipúzcoa que menos percibían las trabajadoras de ayuda a domicilio. Entonces, un poco nos embarcamos en la intención de ampliar las horas hasta un tope, en principio, de 11.000, que nos planteábamos a partir de ahí volver a estudiar el tema de la atención domiciliaria y a ver cómo se había desarrollado. El reto yo creo que
está prácticamente alcanzado. Yo creo que andan entre 10.500, 11.000 euros o 11.000 horas más o menos. Y lo que sí ha cambiado es que las trabajadoras han llegado a un nuevo acuerdo con la empresa que lleva el servicio, han cambiado algunas condiciones y yo creo que lo que se tercia es valorar un poquito, evaluar cómo ha venido prestándose el servicio, cómo está en estos momentos el servicio y actualizar el precio en función del nuevo convenio que haya, porque también eso, claro, repercute en los costes que tiene el ayuntamiento, que no sé si rondarán ahora los 26 euros hora o más o menos, vamos, no sé por dónde andará. Pero yo creo que hay que pararse a pensar un poquito otra vez en el servicio, plantearse si tenemos que marcarnos unas posibilidades de lista de espera y determinar qué cantidad de lista de espera para poder cubrir rápidamente las bajas que se puedan dar. En fin, yo creo que es un momento en que tenemos más que reflexionar que hacer algún cambio en el precio público. Esto no significaría mucho en algunas familias, le subirían algunos céntimos, pero en otras sí le subiría 1 euro por hora. En los servicios que tienen 3 horas diarias son 15 euros semanales, son 60 euros mes. Eso ya es una cierta cantidad para algunas familias también. Por tanto, yo creo que dejaría el precio en el momento actual que tiene, 14 euros, y abriría un espacio de tiempo lo más corto posible también, porque también ese es un servicio que hay que sacar nuevamente a concurso, creo, y ver un poquito cómo enfrentamos no solamente el precio público, sino el coste hora del ayuntamiento, las horas que tenemos que prestar, las mejoras que tendría que en su momento prestar la empresa que lleva el concurso y que planteó cuando se le hizo la concesión, etcétera, etcétera. Yo creo que es un momento más para la reflexión que para aumentar el precio público. Bueno, nik zentzu hortan Iñaki zuzen den, baino, bai informatu naiz gizarte zerbitzutako arduradunarekin, eta, zuk egiten dezun kontakizun hortan, nik ustet zati txiki bat falta izan zaizula. Hor egia da, ordizin etxez etxeko zerbitzua jarri zanean, apostu bat egin zan, baino jada hor egin zan proposamen bat, eta eudeletik jaso zan proposamenean, eta beste herri batzutan eolein zan, kostu hori zan 15 eurokoa. Okerrez balimanago, 18an edo lehenago. Eta ordizin erabaki izan zerbitzua sustatzeko, hasi berria zan zerbitzu bat izan da, kontutan izan 3.500 eurokin atera ginela, zerbitzua sustatzeko euro bateko merketze hori egin zan, promozio baten modun bezala, ikusteko zerbitzuak erabiltzaileak ere erakartzen zituen eta zerbitzuak ematen zituen, ez? Eta ordun hor, ordu gutxi genitun baita, eta bai hartu zen horrelako promozio neurri bat bezala. Ez da ikutu, bere garaian horrela hasi zen, 3.500 ordukin hasi ginen, baina gaur da eguna 11.000 ez, 13.000 ordu pasata itxiko de urtea, ematen du, azterketa bat egin beharko da, baina badaude dagoeneko lizitazioa ateratzeko azterketa guztiak egiten, azterketa ekonomiko ezberdinak egiten nahi die, eta aurrekoan ere bai aipatu nun, iztear daude eszenario ezberdin horiek eta bildu beharko gea hitz egiteko, baina bere garaian jarri zan helburu hori lortu da, 13.000 ordu barkatu pasatu ditugu, eta asentatu da zerbitzua, eta ez dia bere garaian genitun 3.500 ordu horiek. Printzipioz gainea, aipatu behar da, azterketa ekonomiko hortatik ere, eta bere garaian hartu zen arrazoi hori gaindituta ematen dalako zerbitzu teknikoetatik zuzenean egindan proposamen bat da 15 euro horietara igotzea datorren urten, eta zergatik egin duten hori, ikusten dutelako alde batetik bat zerbitzuaren ordu igoera hori eman dala, zerbitzu hori asentatu dala, eta lortu dala helburu hori, eta promoziorako jarri zan neurri horrek ez daukala zentzurik, eta beste hobekuntza batzuk ere eman diela, eta kostua ere handitzen doala, zorionez ere langileen baldintzak hobetu dielako.
Eta ja bakarrik esan baita ere, hor egia da 15 euro hortara, 14tik 15era igotzea planteatu dutela, baina gizarte zerbitzutatik ere aztertu dute benetan igoera hori zeini dagokion, ze 15 euro horien barrun, erdia baino gutxiago dira benetan ehuneko tarifa hori ordaintzen dutenak, ze araudiak ezarri bezala, ingresoen arabera, diru-sarreren arabera, gero hori obaritu iten da. Orduan, esan bezala, zuzenean gizarte zerbitzuetatik jasotako proposamena izan da, beraiek ere bilakaera hortan ulertzen dutelako, garaian hartutako promozio helburu horiek lortu diela, iritsi gehala 13.000 ordutara, eta horregatik guk ere alde bozkatuko dugu. Guk ere alde bozkatuko dugu, baina egia da, Iñakik esan duen bezala, igual badatu gehiago ekibe barko genituela, nola jundan, badirudi, Iñaki ni baino beto jakingo do, baina goxaran beste eman bartzitun zerbitzu batzuk igual ez dala behar eman bartzitun bezala ematen ari, esan nahi dut, pixkat igual aztertu beharko zen, zerbitzu honek ematen nahi dan goxaran eman bartzen zituen zerbitzu guztik, ala ez. Egia esan, 13.000 ordu aldin badie, udaleako aurrekontui euro horrek asko suposatzen dio, eta horrekatik printzipioz guk baiezko emango dugu, baina igual... Bai, zentzu hortan, pixkate jarraipena aldatu dalako gizarte zerbitzutako delegazioak jasotzen dituzunetan, hor taula baten bai jasotzen da zein dan bilakaera orduko, hilabeteko eta aurrekontuarekiko, eta zentzu hortan aipatu dut baita ere ixtear daude eszenario ezberdinak, lizitazioa badakizue berez orain ja laister esan nahi dut bukatu beharra daukagu, erreglamendua ere langileekin zituzten eskakizun batzutara eta hitzarmenean zeuden hainbat ordutegi aldaketetara esan nahi dut asteburuan noiz kontsideratzen zen hitzarmenak eta erreglamenduak ez zuten bat egiten eta langileek ere eskatu zituzten hor aldaketa batzuk, hori ere erreglamendua egokitzen junda eta eszenario berri hortan, lizitazio berri hortarako, aipatu duzun bezala, udal ezberdinetako azterketa ekonomikoak izan Tolosa eta Irun eta aztertu die eta hori txertatuta ekarri da. Bukatzear daude, gizarte zerbitzutan hor badakizue variable ezberdinak daudela, aurreikusten daitezkeen igoerak, benefizio industrialak, gastu orokorrak eta bar, orduak ere asko igo die eta momentu batean Iñakik esaten zon bezala ikusi beharko da nun daukeun gure muga orain arte ez da itxaron zerrenda ezarri behar izan, baina hori ere aztertu beharko da, planteatzen da zein izango dan printzipioz lizitazioan ere jarriko dan ordu kopuru hori eta ordun bai adierazten dizuet, datorren astean ikustet gainea bukatutzat ongo diela eszenario ezberdin horiek eta horren inguruan monografiko bat egin aurretik tokiko gobernu batzordean informazioa emango zaizuela. Nik uste gaudela justo gai guk planteatu duen gai berdina, ez? Gare con el tema de los cuidados, ¿no? Iñaki, este es un planteamiento que nosotros hacíamos con la Haurreskola, con las ayudas de y toda esta historia. Y sin más, por argumentar un poco la respuesta que te voy a dar, ¿no? Y dices, 60 euros al mes son muchos euros para ciertas familias. Bueno, pues ahí están las ayudas a favor de familiares que tienen servicios sociales para que le eche un cable al resto. Ez dakitena bozketa, esan nahi dut nola planteatu, lehenengoa planteatzen baldin bada, ateratzen bada, ulertzen dut geldituko litzatekela prezio horrekin, eta ez dakit ondoren hau bozkatu beharko genuken, edo ja hola hartzen da besteakin. Aurrena zuen proposamena bozkatuko dugu, eta horien hartze baldin bada bestea efektuik gabe gelditzea.
Orduan, bozkatuko dugu EH Bildu taldearen proposamena, aldeko botoak, abstentzioak, onartutza jotzea. Bueno, honekin esan ordenantza fiskalen behin hasierako onarpena behintzet emandatzat joten dela eta badakizue urgentziak ere hori ekarri dulako Gipuzkoako aldizkari ofizialera bidaliko da eta horri irikiko da 30 egunetako erakustaldi publikoa. Esan, orain arte egin dugun bezala, ez baldin bada alegaziorik edo aurkezten, suposatuko dela, behin betikotzat onartuta gelditzen diela. Hau pasako gineateke bigarren gaira, eta zentzu hortan, bai pixkat azaldu urgentzia zein dan. Aurretik ere eduki ditugu horrelako egoerak, badakizue Ordizialantzen sozietatea sortu zala San Juan garatzeko, eta bere garaian horretarako hainbat mailegu ditula, mailegu horiek bere kuotak dituzte, baina hor bai jarraitzen dugu diru sarrerak izan gabe. Gainea, aurten, iaz izan genitun diru sarrera ia guztiak, Ordizialantzeni bere garaian Filipinak 40 eta 42 eraikuntzaren akatsengatik sartutako auzibidean sartutako paiketa irabazi dute eta ordaindu behar izan zaiean jarritako kalte ordainak eta berriz kinkalarrian dago Ordizialantzen eta udalarena 100% danez, bai planteatzen dana da zentzu hontan Ordiziko udalak prestamo izaera edo bai planteatzen da, zentzu batean itzultzeko konpromiso horrekin eman behar zaiolako ekarpen hori, naiz eta udalaren menpe dagon sozietate bat izan. Espero dugu eta hor bai azkenean argitu dugu, pendiente saltzeko ditugun beste 3 etxebizitzak orain ja plegurik eta baldintza guzti horiek gabe salgai jartzeko aukera izango degula. Jende batek deitu du eta orduan, espero dugu interesdunak azaltzea hemendik eta urte bukaerara eta behintzet, gutxienez 2 edo 3 etxebizitza saltzeko aukera izango bagenu, diru sarrerak lortzea. Eta proposamenarekin pixkat argitzeagatik zalantzak sortu ditu azkenen kalkulo bat eginda, logikoki orain urtarrilak batean pasatu behartzien maileguak izan dira pixkat kontuak gorrian utzi dituztenak eta kontu batzuk estaldura gabe gelditu dienez, kalkuloa eginda hemendik eta urte bukaerara 85.000 euro inguru beharko diala dauden konpromisoei eusteko, baino oraintxe bertan pasatu dien kuota horiek lehenbailen estaltzeko 85.000 euroiek planteatzen da 2 modutan egitea. Bat da 16.000 eurotan kreditu globaletik modu azkar baten transferentzia egiteko, eta falta dana da, ona ekartzen dana, dala diruzaintzak erakinetik aldaketa egiteko aurrekontuan, eta badakizue aurrekontu horiek erakustaldi publikoa eta dutela, eta horregatik banatu da 85.000 euroko kopuru hori bizatitan, zati batek urgentzia daukalako mailegu horiek, kuota horiek estalializateko lehenbailen. Galdera bat egin nahiko nuke, hau administrazio kontseilutik pasa egin behar zen, hona ekarri aurretik, badakite erakunde desberdina dela, baino jakiteagatik. Lehenengo, bizkat administrazio kontseilua gain deitu beharko dugu, hor, urgentziagatik, bai Ordizialantzenek udalari eskatu dio mailegu hori, udalaren adalako,
eta ez da alako ikusten beste aukera bat momentu hontan esan nahi dut mailegu bat eskatzea ez da alako ikusten momentu hontan bideragarria hori estali ahal izateko. Orduan, ordizia lantzen bezala, urgentziagatik presidentearen esto bezala eskatu da ekarpen hori egiteko aukera dagoen, eta claro, ekarpen hori ordizia lantzenek, eskatu dezake, ez dakite eskatu behar duen administrazio kontseilak edo lehendakariak, baina egia da ekarpena egitea edo ez plenoak onartu behar dula. Horregatik ekarri da plenora. Estatutuak xeago aztertu beharko nituzke, baino bai udaleko funtzionamendun beti normalen askotan zehose urgentea edo sortze balin bada alkateak bere eskumen guzti bere gain hartze ditu eta orduan gero ja kontu emateio administrazio kontseilu bai, orduan kasu horretan egoki jarduten naituko litzeke bai. Esan nahi dut, erabaki hori hartu da pixkat Arantxa ulertzeko, gorrian gelditu dialako kontu horiek eta zentzu hortan bai diruzaintzatik eta eskatu dalako erreakzio azkar bat edo zein kasutan pasata gero etxe bizitzen salmenta eta beste kontu batzuk ere pendiente daudelako urrengo asmoa baizan lehenbailen administrazio kontseilua deitzea. Baina egoera arrunt batean eta urgentziarik gabe, ziurrenik bai hori izan barko zen prozedura ez dakit estatutotan nola dagoen, Bale, beste zer ez balin badao, bukatutzat emango deu. Egia. Barkatu. Aldeko botoak, abstentzioak, bale. Oain bai, oain bukatu deu, eskerrik asko.